Kaixo. Kaixo. Egunon. Ama izan zinen, okerrezpa nago 2016ko abenduan. Bai. Nola aldatu du horrek zure ibilbidea? Bueno, ibilbidea eta lehentasunak aldatzen ditu, ez? Zeren eta, bueno, lehenabizia mazara eta gero beste guztia dator. Baina aldi berean aukera izan dut, profesionalki ere behar bezala prestatzeko eta behar bezala lehiatzeko. Bera falta denean gogorra izaten da eta, bueno, zure motxilean bere erropatxoren bat edo zerbait agertzen bada ere, gogorra izaten da eta nik beti esaten dudana bere usaina faltan bota izaten dut berarekin ez nagoenean. Titia ustea erabaki genuen momentuan, bere ala nire gorputzak sekulako aldaketa izan zuen, eta horretan nenbilela Europako txapelketara begira hautatzaileak Mallorcako konzentraziora konbokatu zidan, bikotekako proba egiteko aukera eman zitzaidan, gure maila iruditu zitzaidan teknikoki oso justua zela, txapelketa handi batean zerbait emaitza on lortzeko, eta hala jakinarazi nion hautatzaileari, eta gainera niretzat aurrarekin lehiaketetara joateak suposatzen dizkidan gastuak ere hor zeuden, eta pertsona bezala balorazio bat egin behar izan nuen. Egoera harri ezezkoa eman nion, eta handik aurrera gehiago ez zidaten konbokatu, eta noski munduko kopetan aukerarik ez badiate eman, mundialean ematea zaila. Bitu goizak, zortziak aldean martxan jartzen geha, eta bera aurre eskolan egoten da 9-etatik 12-etara edo, eta gero 12-etan jasotzen dugu, bazkaltzen du, eta asko nekatzen da eskolan, eta gero egia esan sista handia egiten du ere. Eta nik denbora guzti hori aprobetxatzen dut entrenatzeko, eta nire egin beharrak egiteko, behin arratsaldeko 3-4-etatik aurrera, berarekin egoteko ja, berarekin jolastu, berarekin denbora pasa, eta horrela juten zaizkigu egunak, eta egia esan oso azkar juten zaizkigula. Jakin nahi dut, ez bakarrik ama baten lekutik. Zer da, Javier, zuretzat? Dena, dudarik gabe. Eta, azkenean, kirol bizitza ere polita izaten ari zen, eta itxaron dugun momentu bat izan da, eta gaur egun ez daukat dudarik pena merezi zuela. Gauza bakoitzak gertatu behar direnean gertatzen dira, eta gertatu behar direlako gertatzen dira. Beraz, beti saiatu naiz kirola eta bizitza horrela ulertzen, eta, ez zait iruditzen filosofia txarra denik aurrera egiteko.